Bermeoko udaltzaingoak jakinarazi duenez bilete faltsuak atzeman dituzte herriko denda batzuetan. Gertakariak hain zuzen ere otsailaren 6tik 8 bitartean izan zirela aipatu dute. Herriko denda batzuetan 10, 20 eta 50 euroko bilete faltsuak erabili ziren. Kasu batzuetan erosketak egiteko erabili zituzten bileteak eta beste batzuetan berriz bileteak aldatzeko eskaera egin zuten dendetan. Gertakariak ikertu ostean egileak identifikatu ahal izan dituzte eta epaitegira bidaltzeko eginbideak ireki dituzte. Informazioa berandu eta beste bide batetik heldu zaiela esan du Aritz Flores udaltzainburuak. Hori dela eta oraindik ezin izan dute zehaztu zenbat dendatan saiatu diren bilete faltsuak sartzen. Gainera, egileak bertan momentuan identifikatu beharrean informazioa zuzenean jaso ez dutenez, denbora bat behar izan dute horiek identifikatzeko. Herritarrei gogorarazi gura die mota horretako edozein gertakariren aurrean zuzenean Bermeoko udaltzaingoarekin harremanetan jartzeko 082 edo 94617 telefono zenbakietara deituta arinago eta modu eraginkorrago batean jokatu daitekeelako.